Kaixo, ongi etorria. Orain, poligonoen simetria ardatzak marrazteragoaz. Simetria ardaz bat marrazten dugunean, poligonori bi alde berdin-berdinetan banatzen dugu. Eta orduan, alde bat bestearen gainean tolestu dezakegu. Hortarako erabiliko dugu erregla eta eskuaira edo kartagoia. Orduan, orain hasteragoaz. Hemen ditugu poligono erregular batzuk. Zesan nahi du horrek? Dituztela denak alde berdinak eta angeluak ere berdinak. Desberdina da alde bakoitiak ditugunean eta alde bikoitiak ditugunean. Lehenengo ingo dugu alde bakoitiekin. 4,8-ren erdia 2,4. Orduan, 2,4. Orduan, horrea joango da, ikusten duzuen bezala, erpin batetik aurkako aldearen erdira. Eta bitan banatu dut. Bigarrena egiteko berdin. 4,8 da, 2,4. Beti da 2,4. Eta hemen ere ingo genuke 2,4. Noski. Hola jarriko dugu. Eta 2,4. Hortxe. Orduan, goazen elkartzea. Elkartzen dugu bat. Eta hemen beste bat. Ikusten duzuen bezala, 3 simetria ardatzak marraztu ditugu. Zergatik 3? 3 alde ditulako. Beraz, hemen, adibidez, 4 baldin baditu, 4 alde baldin baditu, 4 simetria ardatz izango ditu. 5 baldin baditu, 5 eta 6 baldin baditu, 6. Adibidez, goazen, 3tik 5 pasatzea. Berdin egin behar dugu. Kasu honetan, egingo duguna da, hemen jartzen dugu bezala, 2,6. 2,6-ren erdia, 1,3. Orduan, goitik bera tortiko da. Eta hemen, badugu simetria ardaz bat. Bi aldeak berdin banatzen dituelako. Hemen ere berdin marko dugu. 2,6-ren erdia, 1,3 eta elkartzen dugu. Beste guztietan, erdia bilatu behar dugu, behar bada ez da alakoa izan behar, badakigu erdira dela, egin dezakeguna da, erpin honetatik, zentrotik beste aldera, eta tako litzeguke beste bat, eta berdin bestetan, Ez dugu erdia topatu behar beti, egin dezakeguna da, ondo egiten badugu, jarri erpin honetatik, zentrotik horrea, eta azkena ere behi. Orduan, hemen atatzen zaizkigu simetria ardatzak. Zenbat? 5, ikusi duzuen bezala. 1, 2, 3, 4, 5. Goazen ikustea, ze gertatzen den alde kopurua bikoitia denean. Adibidez, hemen bezala, 4 alde ditu. Orduan, egin beharko duguna da. Lehenengo, neurtu alde bat. 1, 2, 3, 7. Baina goian ere berdin beharko dugu. 1,8 pasiak, hortxe. Orduan, elkartzen badugu, 2 alde berdinetan banatu dugu. Orduan, joango gea alde batetik bestera eta erpinetik erpinera ere bai. Simetria ardatza osatu ezakegu. Eta horrekin ze gertatzen da, beste biak ere neko errezadiala erpinetik erpinera. Eta azkenekoantzat jakin behar dugu alde bat behintzat. Egingo dugu 1,85 gutxi gora hor da. Orduan hori elkartu ezakegu zentroarekin. Eta orduan hor ditugu simetria ardatzak. 4 simetria ardaz. Hemen 3, 4, hemen 5. Eta horrela jarraitzen dute besteek. Egingo dugu beste bat, honekin, azkena. Elkartuko ditugu. Lehenengo 3ak oso erresa dira. Zergatik, bikoitia baldin bada kopurua, egin badulako erpinetik erpinera. Hor, 3 topatzen ditugu, nahiko azkar. 1, 2, eta 3. Eta horreko 3ak topatzeko aldearen erdia zenbaten kalkulatu behar dugu. Horren hasi gaitezen, honekin.
bi konsideratu daiteke. Orain, 1,1, hor jarriko dugu, 1,1, eta 1,1. Hora, aprobetxatuko dugu zentrotik pasatzen direla, denak ingo ditugu. 1,1, horrela, hemen beste bat, zentrotik pasatzen dela, eta zentrotik pasatzen dela. Hauek poligono erregularrak ditugunean. Hemen ditugu erronbo bat, lauki zuzen bat, trapezio bat, erronboide bat, kometa bat, eta beste bat. Orduan, denak dira lau aldekoak. Badituzte simetria ardatzak. Hauek ez direlako erregularrak, ez dituzte izango lau simetria ardaz. Gutxiago, edo bi, bat, edo ez dituzte izango. Orduan, kaso honetan, zenbat ditu? Hola jartzen badugu, ikusten dezuen bezala, biak berdin banatzen ditu, ezkerra eta eskubia. Orduan, hau izango izateke simetria ardaz bat, eta hau beste bat. Hori eginda, horrela egiten badugu, ze gertatzen zaigu? Ikusten zuen bezala, 80 gradu erabiltzen dugunean, ez dihoa bat bestiakin elkartuta ikusten, egon behar dute bat besteen gainean, eta honek azaltzen du ez dihoa aztela. Ikusi, hola jartzen dut, eta ikusten zuen bezala, erpin hori aruntz doa, ez da horrea, okertuta dago. Horan, honek bi bakarri ditu. Zer gertatzen da, lauki zuzena baldin bada. Lauki zuzena baldin bada, horla egiten badugu, ikusten zuen bezala, diagonal hontan, ez da gelditzen, ez da simetrikoa. Hau, ez da honen erortzen. Ikusten duzu ez da. Ean bako luke puntu hemendik. Eta hor dago. Horran, diagonala ezin dugu egin. Diagonala ez dizateke izango, simetria hartaz bat. Orduan, egin behar duguna da, alde bat neurtu, eta erdia. Eta hemen ere berdin. 2,15. Orduan, kartzen baitu biak, izango nuke simetria hartaz bat. Badakizu egin daitekela konpasarekin. Beste egiteko, behin beharko nuke goiti bera. Eta berdin, hartu beharko dugu hemendikonea, 2,6 pasiak, orduan egingo dugu, 1,3 pasiak, 2,3 pasiak. Eta hemen, ere bai. 3 pasiak, horrela. Ezkoa egingo dugu. Eta bitan banatzen dugu, goikoa eta bekoa. Kaso honetan, horrela jartzen badugu, ez di joazte, ez da? Ikusten duzuen bezala, ez da simetrikoa. Horrela jartzen badugu erez, horrela jartzen badugu erez, horran honek ez du simetria arteatzik. Beste honek, badirudi baietz izan ezakela, ez da? Argoaz ikustea. Jartzen dugu horrela, honekin, baina hau joaten da, erpina gorrea, ez du enkajatzen, ez di joa honen gainera, doblatzerakoan. Horan, doblatzerakoan, ez badi joa gainera, esan nahi du, ez dula honek ere simetria ardatzik. Ikusten ez zuen bezala, trapezio batzuk ez dute izaten, hone bezala, eta erronboideak ere ez. Erronboak biditu, erronboideak ez du bat ere. Ezin dugu egin. Kaso honetan, nik uste dut hau ikusten dela, ez da? Bi hauek elkartzen baitut, nik puntu hau, erpin hau, honen gaina joango litzake. Horran, honek badu bat. Horrela. Honek badu simetria hartaz bat, ez du bi. Ze, horrela ite badut, ikusten da, hau eta hau, ez diala simetrikoak. Eta kaso honetan, nik uste dut marrazten daitekela, ez da? Horrela jartzen badut, hau luzatuko dut. Eta bat besteen gainean gelditzen da. Ikusten duzu bezala. Bikoak daude, batekoak, eta batzuk ez dute bat ere. Desberdina da, 5 puntakoa, hau da, bakoitiak, bikoitiak. Ze bakoitia denean, ikusi ze gertatzen den. Elkartu behar da, ganbila, hau da, angelu ganbila, aurrarekin.
Ganbila aurrarekin. Ganbila aurrarekin. Hau ere bai. Eta azkena, hau, zabantzake. Horren, zenbat ataz ezkigu? 5. Hemen, zenbat atako ezkigu? 6. Ba, hemen egiten da, ganbila ganbilarekin, ganbila ganbilarekin, eta ganbila ganbilarekin. Hiruaz. Eta beste hiruaz zeintzu dira? Ba, aurrak aurrarekin. Horren, hemen daude bi aurrak. Hoi da bat, hau da bestea. Hemen dugu bat. Bi. Luzatuko dut. Eta hiru. Hemen 6 simetria ardatza, hemen 5. Zer gertatzen da honekin? Ba, alde guztiak berdina ditula, angeluak ez. Hemen berdin, alde guztiak berdina zian, bai angeluak ez. Hemen ere ez. Orduan, hartzen dugu baten erdia, adibidez, hau. Eta da, bit erdi. Bit erdiren erdia da, 1,25. 1,25, hor. Hartuko dugu 1,25. Hemen ere 1,25. Elkartuko dugu. Ja badugu bat, bitan banatzen duna, hemen egin beharko dugu 1,25 eta 1,25. 1,25. 1,25. Hola, elkartzitugu. Eta horrean, hemen ditugu, ikusten zuen bezala, 2 simetria ardatzen. Kontatu hain bazate, badaude beste bi. Horla egiten behar badugu. Hau, etorriko litzake onera. Hau, horrea doa. Hau, horrea. Hau, joango litzake horrera, eta hau horrera. Horrean, hau beste simetria ardaz bada. Eta hau beste simetria ardaz bat. Hemen ditugu, 4 simetria ardaz. Horran, 4, 5, 6. Honekin zer gertatzen da? Ba, pentsa daiteke bat baduela, ezta? Horrela egiten badugu. Baina ez da kontatu zaten, hau lodiago dela hau baino, eta hau eskubirago dagoela. Horran, honek ez du simetria ardazik. Kontuz gauza hauekin. Eta horrela bukatuko genuke simetria ardazak marrazten. Gero arte, agur.